Lotxa niri ere, osea, hainbeste jende bezala. Kaixo. Kaixo. Agur. Ni Zulema naiz. Abril naiz. Jane naiz. Ni Ethan naiz. Ni Martin naiz. Ni Endika Itxen naiz. Ni Jon naiz. Ni Zoe. Nik Vega. Ni Milagros. Ni patinatzea nire familiarekin. Ah. Nik estar con mi familia. Familiarekin egotea? Ze polita. Ni estar patinando. Ni gaztelaniaz, baino gero Laurarekin hitz egiten dut euskaraz. Ni gaztelaniaz. Ez nire familia ez du hitz egiten euskaraz. Nik nire amarekin euskaraz eta nire aitarekin gaztelaniaz. Laguntza pixka bat behar dugu batzuetan. Bai, batzuetan. Eta nork laguntzen dizue? Eli. Eli, nor da Eli? Zen, gure ikaslea. Irakaslea? Bai. Zure irakaslea Silvia da? Ah, bai. Eta gurasoek? Nire ama daki. Zure amak euskara daki? Bai. Eta orduan laguntzen dizu? Bai. Eta guztion gurasoek euskaraz dakite? Martinen gurasoek. Nire ama bakarrik. Eta orduan, Nire ama ere nola bai. laguntzen dizu adibidez zuri, Martin? Zure gurasoek nola laguntzen dizu? Traduktorekin. Traduktorekin. Bai, esan. Bai. Nik nire amari baino bilatu, osea, ala nik traduzitu beharko diot, ala bilatu beharko dugu norbaitetik. Nik ere bai amonari edo amari. Ta ere bai egiten dut traduktorekin edo nirekin. Eske ez dakit. Nik nire amarekin. Ematen. Ematen. Eman. Eta zer ematen dizue? Ikasi beste hezkuntza bat eta hitz egin dezakezu beste Donostin, adibidez, hitz egin dezakezu Euskaraz. norbaitekin euskaraz. Bai. Lagunak egiteko ere bai. Beraiek bai hitz egiten dute euskaraz eta zuk hitz egiten baduzu bakarrik gaztelaniaz ez dezu ulertuko. Baina euskaraz eta gaztelaniaz hitz egiten baduzu, pues egingo duzu laguna. Dago oso ongi. Bai. Euskaraz eta gaztelaniaz hitz egiten lagunak eta familiarekin. Non? Etxean, kalean, Nafarrotik edo Euskaditik eta hori. Euskaraz dela hizkuntza oso polita ikasteko. Eta joateko, esaten da, lekutara hori. Ere egin dezakezu lagun gehiago beste lekutik euskaraz hitz egiten duena. Emaiozu euskara! Ongi, listo. Beldo.